Suave, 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 suave. Suave. Lemon. Gu bitxok goiez eskenen tande bagara, ez? Eta bera faetzen bada, ni bai faetzen dut. Gradazio badau, batetik zeira, ez? Eta zeira imposible. Bueno, lehenengo bizki handia da hau. Laugarren mailakoa deitzen digu. Ja, arriskua proba badau, ze da obstakulo batzuk, egin behar duzu maniobra bat, eta bolka eskero, ba... Eta da motza, baina oso esplosiboa. Ze pentsatzen duen Alexek, baina zati hau, Ibaian zati hau ez da astapenea. Gorputza ezkerra, baina tipo hausa eta omen da, eta bueno, hortxe dikoa, gai egon pirauarekin.